Etorkizuneko erronkei ertz desberdinetatik begiratzea komeni da, horregatik Zubi Begiak tarte honetan Kurtzebarre institutura etorri gara. Ea zer duten kontatzeko bertako ikasleek. Lehenengoko argazki honetan ikusten dugu glasiar baten urtzea. Da Pirinioetako glasiar bat eta bertan eta beste herrialde askotan dabiz glasiarrak desagertzen. Argazki honetan lehorte bat gertatu dela ikusten da. Animaliak ez du urik edukiko edateko eta hil egingo da. Eta argazki honetan hurakan eraginez uholde bat gertatu da eta herri oso bat urazpean geratu da. Argazki honetan ikusten da zelan baso bat dabilen erretzen sute bategatik eta beste argazki honetan ikusten da zelan bero bolada batengatik adibidez kotxiak erredien eta bero boladengatik pasatzen da pertsona asko hilitzen diela, adibidez pertsona zaharrak ez daudelako berua jasaten. Baina argi dau aldaketa honengatik gutxi hau jasango dauela herrialde behartsuetakoak adibidez. Ze adibidez lehorte bat gertatzen bada, ezingo die nekazaritzatik bizi eta horrek gozea ekarriko dutzie. Edo bestela urakan batek gaixotasun infekziosoak ekarriko dutzie eta gaixotengo die edo ur falta sentituko daue eta holako gauzak. Eta horren ondorioz beste herrialde batzutara migratu beharko daue, adibidez hona. Guk pentsatzen dugu urrun daudela, baina arazo honek gertu daude, adibidez Pirinioetakoak glasiarrak eta glasiarrak urtzen badira adibidez Zarautz eta Donosti kostaldea urazpian geratuko dela. Bai ikusi dugu dabitzera gertatzen muturreko aldaketak, adibidez batzutan itzen dabela euri gutxi denbora tarte txiki baten, oin dabiena pasetan, eta beste batzutan itzen dabela euri asko denbora oso txiki zen. Adibidez Atxabaltan ekainien eroski inundabin zen. Eta hori da gizakiek daukogun ohitura batzungatik, adibidez energia asko kontsumitzen duela, eta honegatik gas asko igortzen dugu atmosferara eta berotegi efektua areagotzen dabil eta hori temperatura igotzen dabil. Orokorrean inbidoguna da gutxi hau kontsumitu, bertako produktuak erosi, ez erosi interneten bidez urrutiko enpresetan, zaborrak ondo kudeatu, berziklatu eta ura gutxi hau gaztau, energia gutxi hau gaztau. Adibidez nik itzen dut dutxa, enbede baino dutxa eta alik eta azkarren, ur gutxi gaztetako. Nik egiten dut harrapari bigarren erabilpena egin. Nik adibidez nire kuartuan baldin manau salako argisa itxungitzen dut beti eta bakarrik itzen dut piztuta argia bihar duten lekuetan. Ez banabil ikusten telebista itzalitzen dut. Nik janaria eta holan bere lekuetan jartzen dut, zaborretan. Eta holan plastikoa beti jasotzen dut eta zaborren jartzen dut. Nik adibidez labadora ez dut jartzen erropa oso gutxi baldin badau, beti labadora beteta eta hori, holan energia gutxi gazten dut. Nik uste dut dela erreza moduan ez itxia horre gauzak, saiatzia baino. Eta azkenian nik uste jendia ez dela konturatzen ze aldauienin klima aldaketa hobetzeko. Erakutsi realitatea eta erakutsi gertatzen ari dena. Adibidez ez dakit txarlak eman honei buruz talan, ikastetxeetan. Nik uste dut
gehien badala enpresa handixena eta holan, baina guk beti aldo bin esfortzu txiki bat, gauza txikisa baldin badie be aldatzeko apur bat. Azkenean ikusi dugu zelan gizakia joten den kaltetzen ekosistema, ez, gutxinaka. Azten da suge batekin bota batzuk itzen, eta doiek gero eta gauza gehiago itzen, bukatu arte. Nik uste dut berai honek urrezkuna esan da, ez garela konturatzen ze kalte gabitzen itzen bukaerara arte. Ze gizon horrek bukaeran ikusi dauzelan ezin zauen gauza gehiago bin, eta jadan azauen txarto, oso txarto. Eta azkenean nabaratu da, kalte hori dana, zauela merezi hori dana egiteko. Zauen behin beste modu baten. Niri gehien sorprendiduztan momentua izen da animalixekin agertu denien esperimentuak itzen, ze ez da egit. Harritun duztaz ez nak izen hola itzen zeila gauza. Bai, nik uste dut dela reala, benetan pasetan dien gauza.
Bai, ontsen jarri die helburu batzuk Agenda 2030an garapen iraunkorrai buruz, eta ez dakit lortuko dien helburu horrek. Nik uste saiatzea merezi dagoela, gutxienez ez dakit saiatzeak ez dago zer kostetan. Nire ustez, ibilbidea hobetzen ari gara, eta nire ustez lortuko dugu. Nik espero dut hobetzia, baina gabitzenak initzen ez gabiz lortzen ez.